Kaixo entzule, Alberto Matxain naiz eta Radio Venceremos podcasta entzuten ari zara. Que vivan los estudiantes, jardín de nuestra alegría. Ikasleriaren nazioarteko eguna hurbil dugu, eta unea proposada ikasle borrokari buruz aritzeko. Saio honetan, ikasle borrokaren historiaren parte diren zenbait prozesu gogoratuko ditut, labur-labur, eta Euskal Herriko ikasle mugimenduari buruz ere ariko naiz. Oinarrizko ezagutzarako pilulak izango dira, zure aldetik sakontzeko gonbite bat. Hautaketa beste bat izan zitekeen, ikasle mugimenduen historia oso aberatsa baita, baina behintzat balioko du historian arrastoa utzi zuten ikasle borroka prozesu batzuk ezagutzeko. Caramba izan bala cosa, que viva lo experimento. Bestalde, ezinbestekoak atalean, gaurko saioan Domitila Barrios aurkeztuko dizut, Boliviako etxeko andre eta lider nekaezina. Hasteko, ikasleriaren nazioarteko egunaren jatorrian izan ziren mobilizazioetara joko dugu. Le dicen harina, sabiéndose que es afrecho, y no hacen el sordo mudo cuando se presente el hecho. Caramba y zamba la cosa, el código del derecho. Bigarren Mundu Gerraren hastapenetan, 1939ko martxoan, Alemaniako armadak, armada naziak alegia, Bohemia eta Moravia inbaditu zituen, egungo Txekiar Errepublikan. Urte hartako urrian, Pragan, herri txekiarra nazien okupazioaren aurka mobilizatu zen. Milaka herritar atera ziren kalera, baita ehunka ikasle ere. Armada naziak gogor erantzun zuen, soldaduek jendetzaren aurka tiro egin zuten, ikasle batil eta jende ugari zaurituz. Gertaera hark, ikasle txekiarrak erresistentziarekin jarraitzera bultzatu zituen, eta urte hartako azaroaren 17an naziek ikasleak bildu, 8 ikasle eta irakasle bat exekutatu, 1200 ikasle kontzentrazio esparruetara eraman eta unibertsitateak itxi zituzten. Gertaera hauek gogoratzeko, 1941an sortutako ikasleen nazioarteko batasunak azaroaren 17a ikasleen nazioarteko eguna izendatu zuen. Écoutez-les, nos voix qui montent des usines, nos voix de prolétaires qui disent y en a marre, marre de se lever tous les jours à 5 heures pour prendre un car, un train. Ikasle borrokaz ari garela, ezinbestekoa da 1968 urteari buruz hitz egitea. 68ak haustura bat suposatu zuen, mobilizazioak eta matxinadak munduan zehar zabaldu ziren eta utopiaren aukera mahai gainean jarri zen. Urtea, Pragako udaberriarekin hasi zen eta Poloniar ikasleen mobilizazioekin jarraitu zuen. Biak sozialismo gizatiarraren alde eta biak zanpatuak izan ziren. Estatu Batuetan, Vietnamgo gerraren kontrako eta eskubide zibilen aldeko mobilizazio indartsuak izan ziren, eta oro har, kolonialismoaren, egitura zaharkituen eta kapitalismoaren kontrako manifestazio handiak izan ziren munduan zehar. Italian, aurreko urtean bertan ikasle mugimenduak indartze bat bizi izan zuen. 78aren hasieran, hezkuntza lege proiektu berriaren kontrako mobilizazioak garatzen hasi ziren eta unibertsitateak okupatu zituzten. Otsailerako 19 ziren okupatutako unibertsitateak eta hurrengo hilabeteetan biderkatu ziren. Mobilizazioetako batean, Valle de Julian istilu oso larriak izan ziren, ehunka ikasle eta polizia zaurituak suertatu zirelarik. Italiak 78ko maiatza propioa izan zuen, Parisekoa baino lehen hasi zena eta intentsitate txikiagoa eduki zuena. Et vous les gardes-chiourmes de la classe ouvrière, vous sucrez sur notre dos, ça ne vous gêne pas. 1978ko maiatzan, Frantziar ikasleak matxinatu ziren. Matxinada apurtzailea izan zen eta berehala sekulako hedadura lortu zuen. Langileak batu zitzaizkien, milioika langile, eta 20. mendean Frantziar estatuan izan zen grebarik potenteena garatu zuten, asteetan zehar hexagonoa paralizatuz. Aste utopikoak izan ziren, matxinadak sormen eztanda bat ekarri zuen, eta adierazpen eta aldarrikapen ugari izan zituen. Izan soldata igoerak, izan edozein autoritateren kontrako aldarrikapenak, kontsumo jendartearen kontrakoak, sexu askatasunaren aldekoak eta abar. Asmo iraultzailea izan zuen matxinada izan zen eta jendartea erradikalki aldatzearen aukera erreala mahai gainean jarri zuen, baina ezen lidergo iraultzaile garbi bat egon ezta boterea eskuratzeko saiakerarik ere. Annonce la vengeance des morts d'Aubervilliers, c'est la révolte aussi au cœur des bidonvilles.
Ikasle eta langileen artean ezen batasunik izan, eta alderdi komunistak ez zuen matxinadarekin bat egin. Maiatza amaieran, langile sindikatuek eta gobernuak akordio bat lortu zuten gutxieneko soldataren igoera eta enpresa komiteen sorreraren inguruan, baina sindikatuen oinarrien parte batek ez zuen akordioa ontzat jo, eta matxinada ezen hor amaitu. Baina 3 egunetara, De Gaulle generalak, orduko Frantziako presidentea zenak, iniziatiba berreskuratu zuen. Asanblada Nazionala desegin eta hauteskundeak ekaina amaierarako aurreratu zituen. Ekainan zehar, grebak indarra galtzen joan ziren, eta poliziak Sorbona eta beste protestagune garrantzitsu batzuk desalojatu zituen. Ekaina amaierako hauteskundeetan parte hartzea oso altua izan zen, eta De Gaulle presidentearen alderdiak, eskuinekoa, gehiengo absolutuz irabazi zituen. Volé en 45, oui bourgeois contre vous, le peuple veut la guerre. 78ko maiatza une insurrekzional bat izan zen, baina ez zen mugimendu iraultzaile baten plangintzaren fruitua izan, baldintza historiko oso partikularren emaitza baizik. Matxinada porrotean amaitu bazen ere, Frantziar estatua eta jendartea astindu zituen, eta bere eragin politiko eta kulturala munduko herrialde ugaritara iritsi zen. Mila 1968 hartan, Mexikoko ikasle mugimendua indartu zen. Udan, errepresioari erantzunez, greban zeuden 70 bat ikastetxe eta unibertsitateetako ikasle mugimenduek greba kontseilu nazionala deitu zutena sortu zuten. Borroka koordinatu zituen hezkuntza arloan hobekuntzak lortzeko, baina baita arlo sozial eta politikoan ere, eta bere helburuei begira, greba eta borrokekin batera, gobernuarekin interlokuzio publikoa aldarrikatu zuen. Tentsioak gora egin zuen, eta mobilizazioak hiriburutik atera eta Mexikon zabaltzen hasi ziren. Eta bitartean, ikasleak jendarte sektore gero eta gehiagoren babesa lortzen joan ziren. Ikasle mugimenduak mobilizazio jendetsuak egin zituen. Mexiko hirian urte hartan Joko Olimpikoak ospatzekoak ziren eta gobernuak manifestazioen kontra biolentzia gogotik baliatu zuen ikasle mobilizazioen gorakada geldiarazteko helburuarekin. Testuinguru hartan, urriaren 2an, Greba Kontseilu Nazionalak ekitaldia antolatu zuen 3 kulturen plazan, Mexikoko plaza nagusian alegia. Milaka pertsona bildu ziren. Armadaren helikopteroak zeruan agertu ziren eta milaka soldaduk ikasleak inguratu zituzten. Inguruko eraikinetatik, presidentearen aginteari erantzuten zion bataio sekretu bat mitinean bildutakoen kontra tiro egiten hasi zen. Sarraskiak orduak iraun zuen, hildakoak 300 eta 400 artean izan ziren, zaurituak 1000tik gora eta atxilotuak 1300. Gobernuak bertsio ofiziala eraiki zuen, ikaslei tiroketa abiatu izana egotziz, eta gerora, gobernu ezberdinek ikaslei tiroketa abiatu izana leporatu eta sarraskiari buruzko dokumentazioa sekretupean gorde zuten. Mexikarrek 2001 arte itxaron behar izan zuten gobernuak sarraskiari buruzko sekretuak desklasifikatzeko, eta 2024an, sarraskitik 56 urte pasata, Claudia Sheinbaum presidenteak aitortu du sarraskia estatu mexikarrak egindako gizateriaren kontrako krimena izan zela, eta biktimei barkamena eskatu die. Mila 1973an, Greziara herria koronelen diktadurapean zegoen, estatu batuen aliatua zena. Urte hartan, diktaduraren kontrako mobilizazioak areagotu ziren. Azaro hasieran, ikasle mobilizazio handiak izan ziren. Hilaren 14an, Atenasko Unibertsitate Politeknikoko ikasleak ez ziren klasera joan, eta erregimenaren kontra matxinatu ziren. Unibertsitatearen eraikinetako batean itxialdia abiatu eta irrati propio bat martxan jarri zuten, unibertsitatean bertan eraikia, greziarrak diktaduraren kontra eta demokraziaren alde matxinatzera deituz. Tres luces
Ikasleen itxialdiak iraun zuen 4 egunetan zehar, milaka herritarren babesa jaso zuten, baina azaroaren 17an, ikasleriaren nazioarteko egunean, gobernuaren aginduz, tankeak unibertsitatean sartu ziren. Atenas osoan zehar istilu gogorrak izan ziren eta armadak eta poliziak sekulako sarraskia egin zuten. Ez dago garbi zenbat jende hil zuten, epaiaren arabera 24 izan ziren hildakoak, baina 2003ko ikerketa baten arabera 40 izan ziren, eta beste ikerketa baten arabera poliziak eta armadak gutxienez 83 pertsona hil zituzten, zaurituak 100 izan ziren. Argentinako La Plata hirian, 1975ean, Unión de Estudiantes Secundarios ikasle erakundeak mobilizatuta, bigarren hezkuntzako milaka ikaslek boleto estudiantil deitzen zena aldarrikatu zuten. Auzo periferikoetatik hurbildu behar ziren eta pobrezia pairatzen zuten ikasleekin elkartasunean. Ikasleendako doako garraio publikoaren alde mobilizatu ziren, baita lortu ere. Baina hurrengo urteko martxoan armadak estatu kolpea eman zuen eta diktadura militarra ezarri zuen. Berehala hasi ziren ikasleen, irakasleen eta langileen bahiketak eta desagerpenak. Abuztuan, ikasleek borrokaz lortutako boletoa bertan bera utzi zuten, irailerako psikosi giroa zen La Platako ikasleen artean, eta irailaren 9 eta 21 artean, gauean, poliziak 10 ikasle bahitu zituen. Bahituek 16 eta 18 urte artean zituzten, basatiki torturatuak izan ziren. Haietako 6 ez ziren itzuliko. Gaur egun, 58 urteren ostean, desagertuta jarraitzen dute. Ez ziren bahitu eta desagerrarazitako ikasle bakarrak izan. Diktaduran zehar, arkatzen gau gehiago izan ziren eta ikasle eta irakasle ugari desagerrarazi zituzten. Haien artean, 15 eta 17 urte artean zituzten 232 nerabe. Gaur egun, arkatzen gauan desagerrarazitakoen omenez, Argentinan irailaren 16a bigarren hezkuntzako ikasleen eguna da, eta zenbait kale, plaza eta eskolek ikasleien izenak daramatzate. Hoy como ayer, con el último suspiro de otro año que se va, cada lágrima impotente bañaremos en champán y con la copa en... 80. hamarkadan, Frantziar estatuan ikasle mobilizazio garrantzitsuak izan ziren. Nabarmentzekoa da, 1986an eskuineko gobernuaren hezkuntza lege proiektuaren kontra garatutakoa. Lege proiektu honek, besteak beste, ikasleak unibertsitateetan sartzeko selekzio sistema berri bat planteatzen zuen. Ezkerreko ikasle sindikatuen mobilizazio handiak eragin zituen. Borroka testu inguru hartan, abenduaren 5-tik 6rako gauean, CRS-ek Sorbonako unibertsitatean itxialdia egiten ari ziren ikasleak istilurik gabe desalojatu zituzten, eta jarraian, brigada motorizatua auzo latinoan erronda egin zuen ikasleak biltzea eragozteko helburuarekin. Motorrean zihoazen polizia hauetako 3, Malikuzekin 22 urteko ikaslea harrapatu eta atari batean hil arte jipoitu zuten. Malikuzekinen hilketak mugarri bat suposatu zuen. Hezkuntza ministroak biharamunean dimititu zuen eta 2 egun beranduago, mobilizazio artean, lehen ministroa zen Jacques Chiracek ministroaren dimisioa onartu eta lege proiektua erretiratu zuen. Hilketa eta errepresioa salatzeko, ikasle mugimenduak mobilizazio handiak antolatu zituen, sindikatuen babes eta parte hartzearekin. Lege proiektua atzera botatzea lortuta, ikasle mugimendua indartuta atera zen. Gobernuak bere aldetik, poliziaren brigada motorizatua desagerrarazi zuen. 3 hamarkada beranduago, Macronek txaleko horiak erreprimitzeko berreskuratuko zuen. Yo dibujo tu canción, que es un... Ta zer gertatu zen Malikuzekin hil zuten poliziekin? Frantziar tradizioari jarraiki, espetxe zigor simbolikoetara kondenatuak izan ziren eta ez zuten espetxea zapaldu. Frantziako zenbait hiritan Malikuzekin gogoratzen duten kale eta plazak daude, eta 3 unibertsitatek bere izena duten aretoak dituzte.
calles y plazas, vamos que la vida nos llama, vamos compañeros. Denboran hurbilagoa den borroka prozesu bat aipatu nahiko nuke, eta hori ikasle mugimendu argentinarrak aurreko asteetan garatu duena da. Mañana, ¿qué serán? ¿Qué serán? ¿Qué serán? Javier Milei ultraeskuindarrak Argentinako presidentetza eskuratu zuenetik, besteak beste, obra publikoa, osasun publikoa, pentsioak eta hezkuntzaren kontrako erasoak garatu ditu. Mileik estatu demokratikoa desmantelatzea helburu du, aberastasunaren redistribuzio basati bat egiteko oligarkiaren mesedetan eta gehiengoen kaltetan. Hezkuntzari dagokionez, ministeritza desagerrarazi zuen eta orain arloak idazkaritza bat dauka, lehen ministeritzak zuen aurrekontuaren erdiarekin. Irakasleen soldatak osatzen zituen diru laguntza bat kendu zuen eta ikasleendako bekak murriztu zituen. Baina murrizketak batez ere unibertsitate publikoak kolpatu zituen, lehen eta bigarren hezkuntzaren konpetentziak probintzien esku baitaude. De la primavera contra nuestra voz no hay barrera. Duela hilabete batzuk, unibertsitate publikoak emergentzian deklaratu ziren. Protestak areagotu ziren eta oposizioak unibertsitateen finantziazio lege bat onartzea lortu zuen, finantziazio funtsak handitzen zituena. Baina Mileik beto eskubidea baliatu zuen legea atzera botatzeko. Eta ikasturte honetako estatua aurrekontuek murrizketa handia dakarte hezkuntza arloan. Unibertsitate publikoen finantziazioaren murrizketak eragin handia eduki du. Fakultateetan ez dago ezertarako dirurik, ez da argindarra ordaintzeko ere, eta irakasleen gehiengo handi baten soldatak pobreziaren mugaren azpitik daude. Ikasleak, irakasleak eta errektoretzak masan mobilizatu dira. Azken asteotan 10 fakultate okupatu dituzte eta mobilizazio handiak egin dituzte. Argentinako ikasle mugimendua historikoki oso potentea izan da, eta beste sektore batzuk mobilizatzeko gaitasuna eduki izan du. Baina oraingoz ez du nahikoa indarra hartu Milei atzera eginarazteko. Eta ikasle borrokari eskainitako atalari amaiera emateko, Euskal Herriko ikasle mugimenduari buruz gutxieneko batzuk aipatu nahiko nituzke. Ikasle mugimendua sortu baino lehen, ikasleria borrokari loturiko sektorea izan zen, eta ikasle talde batek sortu zuen. Milaka ikaslek 60 eta 70ko hamarkadetan garatu ziren borroka ezberdinetan parte hartu zuten. Independentziaren aldeko borrokan, mugimendu feministan, komite antinuklearretan eta beste. 80ko hamarkada amaieran, ikasle abertzaleak erakundearen sorrerarekin, Euskal Herrian ikasle borrokak jauzi bat eman zuen. Ikasle abertzaleak masen ikasle erakunde abertzale aurrerakoia zen, Euskal Hezkuntza Sistema Nazionala, euskalduna, demokratikoa, publikoa eta zientifikoa helburu zuena. Eta urtetan zehar borroka mordoa garatu zituen helburu honi begira. Autoritarismoaren kontra, Euskal Eskola Nazionalaren alde, Euskal Kurrikulumaren alde, Bolonia Planaren kontra eta abar, eta ikasle abertzale belaunaldientzat konpromiso eta militantzia eskola izan zen. Gaztetasunean erdo. Ezker abertzaleak estrategia aldaketa prozesua abiatu ostean, ikasle abertzaleak beste norabide bat hartzen hasi zen, ezker abertzalearekiko konfrontazio ildo bat hain zuzen ere. Urruntze eta talka prozesua urteetan zehar garatu zen, eta azkenik 2018ko urrian Ernaik haustura publiko egin zuen. Euskal Herrirako hezkuntza sistema propio eta burujabearen eraikuntzan antolatu, dinamikak planteatu eta hausnartzeko konpromisoa hartu. Ikasle abertzaleak bere aldetik Euskal Herriko mugimendu sozialistaren hazia izan zen. 2019ko apirileko kongresuan Euskal Eskola Nazionalaren helburua prozesu sozialista orokorra deitu zutenaren baitan kokatu zuten. Hurrengo urteetan, mugimendu sozialista jaio berriak eta bere ikasle erakundeak eboluzio bat eduki dute, eta gaur egun, IAren webgunean irakurri daitekeenez, bere helburu estrategikoak Euskal Estatu Sozialistaren zein hezkuntza sistema sozialistaren eraikuntza dira, eta mugimendu sozialistaren estrategia hezkuntza esparrura egokitzen du.
Beste alde batetik, hausturaren ostean, 2020ko irailean, pandemia betean, abertzale eta independentistak diren ikasleek ikasleria martxan erakundea, ikama bezala ezaguna aurkeztu zuten. Ikamak bilakaera irregularra eduki du, eta ez du oraingoz behintzat inplantazio nabarmen bat lortu. Maila positiboan, azpimarragarria da ikasleek azken urteetako martxoaren 8ko mobilizazioetan eta greba feministetan eduki duten inplikazioa, eta Nafarroari dagokionean zonifikazioaren kontra egindako mobilizazioak. Aipagarria da, halaber, Ipar Euskal Herriko ikasle mugimenduak, sehaska eta euskalgintzarekin batera, brebeta eta basoa euskaraz egiteko eskubidearen alde garatu dituzten dinamikak. 2023ko martxoan brebeta euskaraz egiteko eskubidea onartua izatea lortu zuten. Gaur egun, Euskal Herriko ikasle mugimenduaren espresio ezberdinak ez daude haien onenean. Zatiketari eta haien arteko polarizazioari militantziarekiko errefusa gehitu behar zaio. Hau joera orokorra da eta ikasle mugimenduari ere eragiten dio. Kontuz, ez dut gaizki ulertzerik nahi. Ez dut iragan ustez hobe batekiko nostalgiarekin esaten. Desmobilizazio garaietan lanean jarraitzen dutenei esker iristen dira garai hobeak, eta horregatik, ikasle mugimendu abertzale, euskaltzale eta feministan militantzia garatzen ari diren ikasleei animorik beroena helarazi nahi diet. Azken hamarkadotan, ikasle mugimendu eraldatzaileek paper garrantzitsua jokatu dute herri mobilizazio eta matxinada ugaritan. Batzutan bakarrik, batzutan abanguardia bezala, gehienetan beste eragileekin batera, eta garaipen puntualak ezagutu badituzte ere, gehienetan ez dute gaitasunik eduki gobernuen hezkuntza politiketan eragiteko, ezta jakina iraultzak egiteko ere. Errealitate hau ez da soilik ikasle mugimenduarena, kapitalismoaren garapenaren eta ezkerraren porrot historikoaren baitan kokatzen da. Edozein modutan, ikasle mugimenduek historian eta jendarteengan arrasto bat utzi zuten borrokak garatu zituzten, eta ziur naiz etorkizunean ere garatuko dituztela. Eta matxinada handien garaietan, naiz egonkortasun garaietan, militantzia eskola garrantzitsua izan dira eta orain ere badira milaka ikaslerentzat. Eta orain, ezinbestekoak atalera pasako gara. Badira egun batez borrokatzen diren pertsonak, eta onak dira. Badira urtebetez borrokatzen direnak, eta hobeak dira. Badira urte luzez borrokatzen direnak, eta oso onak dira. Baina badira haien bizitza osoan zehar borrokatzen direnak. Horiek dira ezinbestekoak. Domitila Barrios 1927an jaio zen, siglo XX izeneko Eztainu meategi ondoko meatzari herrian. Bolivia munduko herririk pobrenetako bat zen. 6 ahizpen artean nagusia eta 7 seme alaben ama, Domitilaren bizitza pobrezi gorriak, komunitatearekiko konpromezuak eta errepresio izugarriak esplikatzen dute. Bizitzen gera, sortuz ta sortuz gure auke. Ume bat zela, pobreziaren ondorioz ama eta bere kargu gelditu zen 3 urteko ahizpa txikia hiltzen ikusi zituen. Gosea eta hotza ezagutu zuten txiki-txikitatik, baita errepresioa ere. Domitilaren aita ezkerreko militantea zen eta iesean egon zen hainbat hilabetez, militarrengandik izkutatuta. Gizonak badu ingurulatz bat, menperatzen. Oso gaztea zela, meatzari batekin ezkondu zen, eta siglo XX meatzari herriko etxeko andren batzordean aktiboki parte hartzen hasi zen. Gerora, zuzendaritza lanetan arituko zelarik. Ekin ta ekin bilatzen ditu. Bizimodua latza zen, meatzari emazte eta seme alabak enpresak alokatzen zizkien etxoletan bizi ziren. Meatzariek gogor lan egiten zuten, bizi itxaropena drastikoki murrizten zituzten lan baldintza penagarrietan, soldata oso eskasen truke. Adingabeak, batzutan oraindik umeak besterik ez zirela, hasten ziren meategian lanean. Era berean, kasu askotan, seme alaba asko haien kargu zituzten emazteek etxea eta familia kudeatzen sekulako lana egiten zuten, goizeko ordu txikietatik gaueko azken ordura arte. Muturreko pobrezian, atseden hartzeko tarterik gabe, hortzak estuturik bizi ziren milaka eta milaka pertsona. Zartzea eta indarrak ongi errotu.
Langile borrokak eta errepresio gogorra eguneroko ogia izan ziren hamarkadetan zehar. Herri altxamenduek eskuineko eta ezkerreko gobernuak bota zituzten, eta errepresio izugarria bizi izan zuten, erailketak, desagertuak, torturak, espetxea eta erbestea. 1964an militarrek osatu zuten gobernu berria. Multinazionalei herrialdeko lehen gaiez aberasteko erraztasunak ematearekin batera, langileen kontrako errepresioa estutu zuten. Hurrengo urteko irailean, Masakre de Septiembre bezala ezagutzen den sarraskia burutu zuten, armadari dinamitarekin aurre egin zioten mehatzariak hegazkinekin ametrailatuz. Gu ere zerbait bagera eta 1966 urte amaieran, militarrek boterea eskuratu eta 2 urtetara, Che Guevararen gerrilla mendialdean kokatu eta bere jarduera garatzen hasi zen. Mendietan zeuden gizon armatu hoiek siglo XXko mehatzari eta etxeko andreen jakinmina piztu zuten. Siglo XX, Katabi, Guanuni eta Boliviako beste mehatzari eskualde batzuk gerrillari babesa adierazi zioten. Lan egiteko eskubidea ukatua zuten zenbait mehatzari gerrillara batu ziren, hobezenez mendian borrokan hiltzea, herrian gose ziltzea baino. Barrientos generalak setio egoera ezarri zuen, eta langile sindikatuen bilera garrantzitsu baten bezperan, siglo XXen San Juan gauko ospakizunak garatzen ari zirela, gauean armada herrian tiroka sartu zen eta hildako ugari eragin zituen. Ezin izan zen zehaztu zenbat pertsona hil zituen armadak. Masakre de San Juan deitu zioten sarraski honi. zuhaitz ardaska gazteak beren aukera. Hurrengo egunean, hiletetan, Domitilak, etxeko andre batzordearen buruak, murru batera igo eta amorruz beterik sarraskia salatu zuen. Domitila haurdun zegoen, 8 hilabeteko, atxilotu zuten. Tortura saio batean, torturatzaileak 6 hortz hautsi zizkion. Beste tortura saio batean, erditzen hasi zen. Ziega batean bakarrik eta konortea galduta utzi zuten. Konortea berreskuratu zuenean, bere burua lurrean etzanda aurkitu zuen, odol putzu baten gainean. Egoeraz jabetu zenean, haur jaio berria bilatu zuen. Ez zuen gorputza sentitzen. Zilborreste aurkitu zuen eta tira egin zuen txikia aurkitu nahian, besoetan hartzea lortu zuen arte. Jaio berria hotza zegoen, izoztuta. Berotzen saiatu zen, baina alferrik. Beretik sortuko dira bestea. Domitilaren aitak ezagutzen zuen koronel baten bidez Domitila askatzea lortu zuen. Ospitaleratu zuten eta alta ematean siglo XXtik urrun konfinatu zuten. Bertan, familiak lagunduta eta ederki sufrituta fisikoki osatu zen. Amesgaizto latzen artean, aitaren laguntzaz erruduntasun sentimenduari aurre egin zion. Marxismoari buruzko irakurketan murgildu zen eta berarentzat ez ezaguna zen Boliviako errealitate bat ezagutu zuen, nekazariena. Konfinatu eta urte terdira, Barrientos generala hil zen eta hilabete gutxiren buruan, Domitila eta bere familia siglo XXera bueltatu ziren. Domitila etxeko andre batzordean berriz inplikatu zen. Mila 1975ean, Nazio Batuen erakundeak emakumearen nazioarteko urtearen harira antolatutako tribunan parte hartzera gonbidatu zuen. Bertan, formakuntza akademikorik ez zuen etxeko andre txikiak Betty Friedan eta feminista zuri burgesei aurre egin zien, Boliviako emakume pobreen errealitatea azalduz eta bertaratutako Hego eta Ertamerikako emakumeen babesa lortuz. Eta 1977ko abenduan, Hugo Banzerren diktaduraren kontrako gose greban parte hartu zuen. Siglo XXko lau etxeko andrek abiatutako borrokaldia herri matxinada bilakatu zen. Eta 3 astetara, amnistia orokor bat eta laster egingo ziren hauteskundeetan alderdi guztiek parte hartu ahal izatea lortu zuten. Hurrengo urtean izan ziren hauteskunde haietan, Domitila Barrios Frente Revolucionario de Izquierda koalizioaren hautagaia izan zen Boliviako presidente ordetzarako, baina koalizioak botoen 1,2 besterik ez zituen lortu. Borroka politiko eta sindikalean jarraitu zuen eta 2005ean Bakearen Nobel saria jasotzeko hautagai izendatu zuten. Domitila Barrios 2012an hil zen. Boliviako gobernuak 3 eguneko dolua ezarri zuen eta hil ostean Andeetako kondorraren ordena eman zion. Boliviako estatu plurinazionalak zibil bati eman aldion aitortzarik garrantzitsuena. Domitila Barrios ez da oso ezaguna, ziurrenik emakumea, boliviarra eta pobrea izan zelako. Sakontzeko interesa baduzu, Si me permiten hablar liburua irakur dezakezu.
Eta 77ko gose grebari buruz jakin nahi baduzu, podcast honetan historia aldatu zuten 2 borrokaldi saioa entzutera animatzen zaitut. Bueno, entzule, amaierara iritsi gara. Saio hau lagundu duten abestiak deskribapenean dituzu. Interesgarria iruditu izana espero dut. Gogoratu podcast hau Mastodondik edo podcastak entzuteko aplikazio batetik jarraitu dezakezula, eta hotxa.info ere aurkitu dezakezula. Gehiago luzatu gabe, ongi izan eta hurren arte. Erabakitzeko aukera digute ukatu, pentsala zuria ez dago egi bakarra, eredu alternatibo ekar dezatela indarra. Eskola eremuak irentsi ditu erderak, lore dotore gabeko primaderak. Nundira iritziak, nundira aukerak, erantzun bakar bat ez dauka galderak. Besoa nahi gainean, burua idean, klasean, izan prestua, zerbait pentsatzean, altxa eskua, inork ez du ikasten motivatu ezean. Bidea argitzen, aritzen direnek ez dute konprenitzen. Hemen ez dela soilik, bidetik ibiltzen, horrez dela mintzo, ez batitarra mintzen, zabaldu begiak tasi mugitzen, gure gau ilunean bidea argitzen, zabaldu begiak tasi mugitzen. Gelara sartu entzin lerroan xutik, heldu eskutik ta ez errantutik, badugu izaite militarizatutik, hobedugu ikasi hezkuntza debekatutik. Fitxa parez pare, azterketan zaude ustezko egia orokorraren alde, inori galde egin gabe, hautatu beharko duzu A ala B. Ez den eragiten, ez dugu jakiten, aurrak sartu irten batean bizi diten, ikusi dugu nola batzuetakiten, kartzelen egitura duten eskolak egiten. Irakaskuntzak ez du mundu aldatzen, aldatuko duten pertsona ditu prestatzen, aldaketak jarri gure gana ekarri, eta ikasleen jakimina ez nahi iratzarri. Bidea argitzen aritzen direnek ez dute konprenitzen, hemen ez dela soilik bidetik ibiltzen, horrez dela mintzo ez batibara mintzen, zabaldu begiak tasi mugitzen, gure gau ilunean bidea argitzen, zabaldu begiak tasi mugitzen. Bidea argitzen aritzen direnek ez dute konprenitzen, hemen ez dela soilik bidetik ibiltzen, horrez dela mintzo ez batutara mintzen, zabaldu begiak tasi mugitzen, gure gau ilunean bidea argitzen, zabaldu begiak tasi mugitzen. Radio Venceremos rompiendo cercos.